Kaixo, Asier Santiago naiz, Kirol Egokituaren Euskal Federazioko teknikaria eta kirol konbentzionalak kirol egokituarekin duen ezberdintasun nagusia klaseak dira. Hau da, kirolariei atxikitzen zaie beraien desgaitasun mailaren arabera klase bat. Orduan, desgaitasun handiagoa duten pertsonek, desgaitasun handiagoa duten pertsonekin egiten dute lehia, eta desgaitasun gutxiago dutenek, desgaitasun gutxiago duten pertsonekin. 3 kirol modalitate daude kirol egokituan bakarrik daudenak, hau da, desgaitasuna duten pertsonek bakarrik praktikatzen dutena, eta hauek dira slalom, goalball eta botxa. Kirol konbentzionalean gertatzen den berdina, Espainiako txapelketa daude, munduko txapelketak, Europako txapelketak eta baita ere Joku Paralimpikoak. Datorren Joku Paralimpikoak Parisen egingo dira, 2024 urtean, eta 23 kirol modalitate egokitu egongo dira bertan. Beraz, jakinarazten dizuegu, desgaitasun bat izatea ez duela esan nahi kirola ezin duzunik praktikatu. Beraz, ez da zailtasun bat, baizik eta oportunitate bat zuen eguneroko bizitza hobetzeko.